Letz Lasa, Laboral Kutxa taldeko txirrindularia, gaur irabazle lehendakari txapelketan hemen Urduliz, orionak. Lasterketa oso kontrolpean zure ekipotan, eta, bueno, zorionez irabazi duzu, baina konta iguzu nola ikusi duzu lasterketa? Bueno, lasterketa oso zora izan da ez, ataka desente egon dira, korte batzutan egon gara, baina azkenekoan eguneko iesaldian ez geha egon, eta azkenen jarri behar izan geha atzetik tiraka eta iesaldia kontrolatzen, eta bueno, azkeneko kilometrotan hartu dugu azkeneko iesaldian zijona, eta bueno, gero esprinean ondo kolokatu geha, eta bueno, garaipena lortu izan dez. Hoxe da, azkenean, azken kilometroa pizkarratenuak izan dira, nola kolokatu duzu irabazteko? Bueno, azkeneko errepetxoan kaja atakatu go, eta gero ja hortik metarte oso pelotoia oso luzatu da zetorren, eta azkeneko rotondan ja bai Ganzabal diaztani aurren kolokatu geha, eta ja azkeneko kurbatik metaino ja tope esprinean. Egun boro, ja, zoro ja. Bale, eskerrik asko.